Xabi Berasategi zorionak bigarren postua gaurkoan, eta oraindik ere hor leia mantentzen zehar lehendakari txapelketa irabazteagatik, muluk ez dizkizu puntu nahiko iregiten, eta azkenekoan, nesta zai ezangoan, ze puntu desenteare, azkenekoan erabakiko da lehendakari txapelketa. Zorionak gaurko lasterketagatik, esprintean erabakiana, zemuz jundaguna. Egun gorra junda, nahiko azkar jungea, lehenengo iesaldi indanen denbora desente hartu du, baina behin Lizarteia tiratzen jarri daren atzetik azkar jungea, subida guztitan jendea gehitzen, selekzionatzen pixkanaka, eta gero ja esprineraki da, eta bueno, gertu izan da, baina ez nahikoa. Aprobetxatzen zarete pixka Lizarteko lanaz, ez? Murua sorpiston karrera indo, aurren junda, eta azkeneko harpo duna behar izan da, así que, perfecto. Zer moduz azkeneko sentsazioetan afizionatutan? Gustoa, nahiko sensazionakin nahi naiz bukatzen temporada, eta bueno, azkeneko karrera iola bukatzen den. Zorionak. Eskerrik asko.